Bilboko udal taldeak ere emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta elkarretaratzea egin du gaur goizean. Batez ere neska gazteek jasaten dituzten erasoetan jarri nahi izan dute arreta. Azken urteetan emakumezkoen eta gizonezkoen arteko harremanetan aldaketa nabarmenak izan badira ere, oraindik ere harreman hauek gizartean sustraiturik dagoen desberdintasunean oinarrituta eraikitzen direla adierazi du Nerea Rubio emakumeen kontseiluko kideak. Desberdintasun testuinguru horretan sartu behar ditugu erasoak. Izan ere, erasorietako asko hain daude normalizatuta eta hain dira egunerokoak. Egoera honen aurrean erasoak prebenitzeko estrategietan arreta jartzea beharrezkoa dela azpimarratu dute Bilboko udaletik. Indarkeria errotik desagertzeko lanak lehenik eta behin agerian utzi behar ditugu indarkeria mota horiek, desberdintasuna eta sexu indarkeria sustatzen dituzten mezu sexistak antzemanez. Honekin batera, bere eskumenen esparruan, desberdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako udal politika aktibo oso eta koordinatua garatzeko konpromisoa adierazi du Bilboko udalak eta bide horretan ekimenak abiaraziko dituela aurreratu du. Beste udalerri batzuekin batera, emakumeenganako indarkeriaren aurkako borroka helburu duten espazioetan eta sarreretan modu aktiboan parte hartzen jarraituko du. Halaber, emakumezkoen ahulduntzea sustatzen duten udal espazio komunei baliabideak emango dizkiela gehitu dute. Indarkeria matxistaren biktimei arreta emateko zerbitzuak indartzen jarraituko dutela ere aipatu dute. Lan kolektiboa sendatzen jarraituko du indarkeria matxistari aurre egiten dioten emakumeen arreta hobetzeko helburua dute koordinazio protokoloen barruan. Era berean, gonbitea egin die herriko neskamutil gazteei beldur barik gazteen arteko desberdintasunerako prebentzio eta hezkuntza programan parte hartzeko.